Ikusiko dugu erraminta berri bat. Autosave. Autosave, hori da. Ikusiko dugu, a ber, hauek hartuko dodaz eta danak batuko dodaz zera baten. Ule danak, a ber, hemen dauzkat, ez? Hemen diko ona, Ctrl J. Vale. Erabiliko doguz face setak. Face setak balio dabez klausa askotarako, baina hemen erabiliko ditugu maskaratzeko. Demagun hemen nahi doala, hauek mugidu, baina mugitzerakoan bat mugitzen dira danak, ez? Egingo duguna da, eta inoiz gertatu zaizue eskulpitzerakoan, esan dira zuela, Ander, hau agertzen zaite kolore baten eta beste kolore baten. Bueno, horiek dira face setak. Zer direz face setak? Beitxo, nik hartu dezaket, eta egin dezaket hemen. Hartu eta maskara batein, eron dago maskarak marraztekoa, hemen. Maskara batein hemen, por ejemplo, me se ocurre, hemen. Eta esan honi, bueno, gogoratu honek deukala Subdivision aplikauta, Vale, maskara bat egin hemen, eta esan honi, face set from masked, hau da, maskaratuta dagoena, face set bat egin. Eta de repente, hau bihurtzen dau, urdina, bai, kenduko dut maskara. Eta zertarako balio dau, face set hau, nik adibidez orain egin dezaket, honen gainean jarri, H sakatu eta hori izkutatu. Oso lagungarria da, lan egiteko bakarrik, parte honetan, bai? Zertako zer egingo nukerik hemen? Nik hemen egingo nuke face set, autoface initialize, por ejemplo, by loose parts. Eta egingo dau, parte bakoitzeko face set ezberdin bat. Orduan, nik orain egin dezaket Alt H baten, no Alt H, no era Control H, Shift H, Shift H. Eta hori bakarrik ikusi. Balio dau, por ejemplo, enmaskaratzeko. Igual esaten diot, mask visible, ¿dónde estaba? Mask visible ez dago? Ez dago mask visible? Ez dago. Bueno, pues hago boss mask. Egite dut horrela, maskara bat, ateratzen ditut dozta bere facet guztiak, con Shift H, eta hori maskaratuta dago. Orduan, balio dau igual, maskarak egiteko, edo eskutatzeko gauzak, edo esan dezaket ere clear masking. Nik erabiltzen dut G, por ejemplo, eta mugitzera noa hau, danak mugitzen dira, baina etortzen manazona erramintara, seguramente, me la estoy jugando aquí, teño, seguramente egongo da facets. Orduan, automasking facets. Bakarrik hartuko dau facet hori. Orduan, da modu bat lan egiteko harinago. Nire kasuan, ulean, nahi dut, horrela, nahi dut begiratu silueta, eta banan mugidu hauek, ikusteko silueta polita geratzen badan. Bai, orduan, facetekin, super lagungarria. Zertarako balio dago ere? Pues aurpegian, hemen, egin ditzazkegu edge loopak facet ezberdinekin. Gogoratzen edge loop bat hauarentzat, bestearentzat, batzutan lagungarria da lan egiteko bakarrik parte horretan. Nik egin dezaketenen aurpegian, por ejemplo. Tortzen azona, hartzen ditute aurpegi hauek, por ejemplo, horrela, demagun hau, horrela. Etortzen azona, a esculpido, eta esaten diot, ¿cómo era esto? Acabo de petar. Ez que dago movida bat erabiltzeko hautatuta dauzen aurpegiak. Eta orain ez dut gogoratzen dan dagoen. Pues lo hago a mano, tío. O sea, egiten duzu horrela, maskara bat, maskara, bai? Eta esaten dio zenen, facet from mask. Y lo hace de puta pena. Vale? Baina, es que ez dakit zer egin behar nuen nik. Ah, vale, era igual H, Shift H, Shift H. Me vengo aquí, eso, y le digo, esta movida facet from visible. Vale, orduan, me vengo aquí, bai, orain dana ikusten da, vale? Bueno, egiten dut hemen Shift H, Alt H, etortzen az eskulpitzera, eta badaukator facet hori jarrita, vale? Orduan, igual interesante izan daiteke faceteatuta izatea pertsonaia, ez? Vale? Orduan, ulean, superargi, ez? Osea, supererabilgarria. Oraintze bertan, mugitzeko hilea. Vale? Bere kasuan behar dut
ulea ondo jartzea, pues hori da izan daiteke modu bat, vale? Sin más, adibidez honetan bastante argi dago. Esto aquí que. Por cierto, egingo dugu scalp bat. Vale, zer da scalp bat? Hautatuko eta aurpegia eta izkutatuko tilea. Vale, behar dugu hemen. Porque arraro geratzen da, hemen dau parte bat arraro. Orduan, scalp bat egingo dugu. Zer da hau? Maskara bat sortuko dugu hemen. Bai, holako maskara bat. En plan gorro piztina. Scalp da kabellera. Baina, bueno, da justo asala, vale? Holako zozer egingo dugu, bai? Más o menos. Eta hemen sartuko dugu facet bat, from masker. Vale, hor daukagu, bueno, no es el más bonito, a ver. A ver, orain. From masker. Hortxe beto, vale? Orduan, clear mask, eta hemen dikan zer egingo dugu. Facet hau daukadala, esango diot. Facet, extract facet. Sakatze dut hemen, eta hau egin dago extract bat facet hortatik. Eta sartu dio hemen volumen bat, bai? Orduan, zer egingo dut nik? Kenduko diot volumen hau, eta sartuko diot, bueno, ez dut zertan kendu behar, sartuko diot mirror bat. Generate mirror, hortxe, eta mirrora egongo da lehenago, vale? Orduan, izango dut horrelako un gorro de ducha, de este palo, vale, de piscina. Hau, aplikauko dut, eta hau aplikatuko diot, eta zertako erabiliko dut hau? Ba, erabiliko dut sortzeko hemen, vale, igual no lo he pensado mucho. Vale. Hemen sortuko diogu bere eskalpa. Evidentemente, ikusi behar da kopeta pizkatxoa gehiago. Oye, le daba la G, ¿no? G. Ahí. Vale? Egingo diogu lako geometria bat. Eta izango da gutxi gora bera ulearen formana. Vamos, que podríamos ver la pantalla. Zeneretzako hilea jartzen baut orain. Zergatik ez dituzten hilea? Porque ya aquí. Niretzako hemen parte hau zegoen arraro. Faltatzen zen hau ikuste alako zozer. Eta hemen dikan hasiko naz ulea botatzen atzerantza, bale? Orain gida hau daukadala. Vale, eta hau, pieza hau ateratzen bagarona, vale? Jartzen badugu hau horrela. Ikusiko dugu que, bueno, ez da perfecto, baina, bueno, deko geometria bat gutxi gora bera bilgarria. Igual atondu dezakegu pizkatxu bat, edge flow hau. A ver. Igual horrelako zeo zer. Jarraitzea horrela. Takata, vale. Eta hau, igual geratuko nintzateke parte batekin garbituko nuke ondo, vale? Parte batekin garbitu ondo, eta gero ja egin estrudea barruantza. Hemen dakaso ja estrudea egin da, baina ez gustatzen flow hau, gustatzen egiago hau. Orduan, hemen egingo nuke horrela. Geratuko naz honekin. Badakizue daukazuela pintzel bat. Vale, topatzen duan. Hemen ere arraro dago. Hemen hau, parte hau arraro dago. Vale, horrela, hautatuta daukat erdia, vale. Ba, pintzel honekin irondo zuena da, horrela pintatu eta hautatu besteak.
Bale, geratuko naz parte honekin. Select invert, borratu. Bale, garbituko dugu hau. Kenduko dugu hau, bale. Hemen doble G. Nik uste dut horrela gutxi gora bera. Hau honekin, merge. Eta honi bai, bueno, ez hau erlajatu alzan pizkatxu bat, Vale, honekin egingo dugu doble... Osa, doble zen ditzen dago. Mirror. Mirror, non dago? Hemen mirror. Hau, suavizatu beharko zen. Orduan egingo dugu horrela pizkatxu bat. Vale, eta honi emongo diogu Solidify bat. Barrurantza, horrela dago moduan. Vale, horrela badeko hile minimo bat. Aprobetxatuko goni kolore bat emoteko. Hau zea, rubilloa. Vale. Vale, eta ulea ere. Kontrole de material. Vale, eta jarrituko dugu ulea hemen atontzen ondo. Parte hori ez dago batere ondo, vale? Justo parte hau, vale? Ez un poco txurururu.